Gremioetako maisuok toki dotoreagoetan elkartzen zinetela uste nuen. Zer dela ta auzo zaharrean? Erregearen hiletara etorri. Atxedena izango aldu Baltarren artean. Puntu bat markatuta. Puntu bat markatuta non? Non, Parra? Ez dut gogoratzen. Barkatu. Nire emaztea eta biok beti saiatu izan gara. Bera nolabait babesten, baina ez genuen nahi. Gaztea eta zaurgarria da oraindik. Ume bat da. Zaila izan da guretzat. Ez genekien nola esan. Nola esaten da horrelako zerbait. Baina orain berak. Egoera bakarrik kudeatu behar du eta... Ni... Enago hor laguntzeko. Begiratu ere... Ez dit egiten. Nire bizitza osoa baleta izan da. Niri asola zidan bakarra paperik onena lortzea zen. Orain arte. Nik benetan begiko zaitut. Eta benetan sentitzen dut baleta tartean sartu izana. Ez dakit zer egingo nukeen berriro bananduko. Meritu zibilaren domina eman beharko lizukete. Zu ere esportazio kontuan zabiltza? Ez, nahiko nuke, ez. Funtzionario publikoa naiz. 80 urria. Hasieran denda zelatatzen zuen soilik, baina... Gero eta ardura gehiago hartu zituen. Kontuak kuadratu, eskaerak... Oso txukuna zen, hori aitortu behar dut. Tipo hura zara. 58 ordu ere ez eramatzan jarrita. Nire atzaren pareko lautor loio izkina bakoitzean. 400 eurotik gora, 400etik gora. Badakizu akasuen hori izan da? Nik ez dakite zer. Baietariko bat, bai horixe. Karaio, ekarri olagarroa gure lagunarentzat.